Kaixo, egunon bai lankideok, egunon guztio ikusentzuleok, gaur goizean zehar fronteska bat pasatu da Euskal Herrian, berriro ere zaparra aska bota ditu, baina haizeak berriro hego-mendebaldera egingo du eta beraz orain ostartea zabalduko dira. Gero gertaliteke mendebaltzen duenean berriro ere kosta partean eta barnealdeko mendiren batean euri pixka bat egitea, baina egunez prezipitazio gutxi espero dugu eta berriro ere temperatura epelantzekoa, ze atzokoekin konparatuta gora egingo du. Badirudi asteburu alderako etorriko dela batez ere larun bat igandean iparraize hotzagoa eta prezipitazio desente, bitartean oso aldakor, begira gaur, beroenak 20-25 gradu bitartekoak, baina 20tik gora ja leku guztietan. Azortxe geratu ziren adibidez Gasteizen, Iruñan 22 gradu, Bilbon 25koa espero dugu, eta Maule, Baionan 23-24, beraz epel xamarra. Bihar batez ere hego-mendebaldeko haize zakarra, ostegun goizaldean euri dezente, baina gero asteburua, badirudi urriko urrengo asteburuak euria eta temperatura hotz xamarra ekarriko digula.